Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, asteburuan pilak kargatu ditugu eta indartsu gatoz aste berriari ekiteko guztiz prest. Atxedena bezalakorik ez dago. Nik gaur aldian behin ezer egin gabe egoteko eskubide aldarrikatu nahi dut. Gorputzak eta buruak eskertzen duten zerbait da bai ezpairik gabe. Burua aipatuta, gaur hasi dugun astea garunaren mundu astea da. Garuna eta gorputza. Julen, Junerekin sartzen hasteko goizegi da? Ez, lauk eta 6 dira. Ez esan du, aldian behin ezer egin gabe egoteko eskubide aldarrakatu nahi nuke. Txitsua! Niena torrostegunean. Earki bizia gazte hauek eta keja eta keja. Gogor hasi gara, Venga, June, irakurri. Tira. Nervio sistemaren aktibitatea zentralizatzen duen organo komplexu bat da garuna. Buruezurreko utxuneko goikaldean eta aurrekaldean kokatzen dena. Garunaren beraren gorputzaren eta buruaren funtzio guztiak erregulatzea ahalbidetzen duten milioika neuronaz osatuta dago batzuona. Ufa! Ez da zergatik asumitu dezun zure kontrakoa zela azken, hau? Naiz eta bazen. Bueno, arrasketa odolaren presioa eta temperatura bezalako bizi funtzioa kontrolatzen ditu eta baita memoria ere. Hautematea eta ikasketa bezalako funtzio kognitiboak ere kontrolatzen ditu. Pentsatzeko, sentitzeko eta arrazoitzeko gaitasunak gauzatzen ditu. Zentzumenen bidez jasotzen duen informazioa prozesatzen du, gorputzaren mugimendua kontrolatzen ditu eta baita gure jokabide eta emozioak ere. Bide batez, buru eta aurpegi inguruan gabiltzala baliatuz eta mundu egunekin batera asteak aipatzeko lizentziari hartu dugunez, hasi berri dugun hau glaukomaren mundu astea ere bada. Sintomak garden ikusten uzten ez dun glaukoma biba pamplei. Them I tell you what to think, them I tell you what to pray, them I tell you what to drink, them I tell you what to say. That's all in my town for the young thinking ways. You won't stop the rhythm, select a yegin day. We're not in paradise, taizarrak ez dira ikusten. Ikusmenarekin lotura duen gaixotasuna da glaukoma nerbio optikoaren degenerazio progresiboa, kronikoa eta atzera bueltarik gabekoa da. Soluziorik ez duen itxutzea eragiten duen arrazoi nagusia da eta detekzio goiztiarra eta dagokion tratamendua dira gaixotasunari aurre egiteko modurik eraginkorrenak. 40 urtetik orako 200 pertsonetatik batek glaukoma duela estimatzen da eta horien uneko 50 diagnostikatu gabe dago. 2024ko 118 milioi pertsonek gaixotasun hori izango dute mundu osoan. Detekziorako sintomen artean, argitasun aldaketetara egokitu ezina eta ikuseremuko akats progresioak aipatu daitezke. Arrisku faktoreen artean, begi barruko presio altua, familia aurrekariak, adinean aurrera joan da egotea, azal beltzekoa izatea eta 6 dioptriatik gorako miopia altuak azpimarratzen dira. Urrengo efemeridean borrero lanak egin zituztenek ez zuten ikusmen arazo handirik. Gaurko egunez 1784an itsasuko 2 gazteri lepoa moztu zieten gilotinan Frantziako armadatik desertatu nahi zutenei laguntzeagatik. Mort pour la patrie, mort pour la patrie, eskuara baizik etzakiten aie,
Anes Etxebegi eta Taulo Garateri Frantziako armadatik desertatu zuten 57 gazteri Hego Euskal Herriko muga zeharkatzen laguntzea egotzi zieten. Sara, Ainoa eta Itsasuko milaka biztanle beren etxeetatik atera eta deserriratu zituzten horren harira. Frantziak Espainia monarkikoari gerra deklaratu zionean, Lapurdi, Zuberoa eta Behe Nafarroako herritar askok uko egin zioten erreklutatuak izateari. Frantziako armadak Euskal Herria indarrez okupatu eta Euskara iraultzaren kontrakotzat jo zuten. Euskara aipatuta 1900 bateko martxoaren 13an Lesakako emakume batek salaketa gutun bat argitaratu zuen Nafarroako parlamentuan euskal hiztunik ez zegoela esanez. Eskutitza Eleko de Navarra eta La Tradición Navarra egunkarietan argitaratu zuen. 3 egun lehenago egin ziren hauteskunde probintzialak 4 foru diputatuak izendatzeko eta hauteskunde haien emaitzek utzi zuten parlamentua euskal hiztunik gabe. Ondokoa zioen hitzez hitz gutunean, foru korporazioan lehendabiziko alditan aitorren hizkuntz zaharraz mintzatzen den diputaturik ez baitago. Hilabete batzuk geroago, irailean, Nafarroako gobernadore zibilak eskoletan euskaraz irakastea debekatua zegoela gogorarazi zuen zirkular baten bidez. Gobernadorea bezalako jende espaziora bidaliko nukenik itzulerari gabeko bidaia batean, eta espazioa aipatuta, gaurko egunez aurkitu zuen William Herschelek Urano planeta 1780 batean. Eguzki sistemako 7. planeta da. Planetak 7 jainkuak 7 puntako izarra 7 zera odoleztatuak. Erradioaren tamainari dagokionez eguzki sistemako 3. planeta da eta 4. masa kontuan hartzen badugu. Uranoren masa lurrarenarekin alderatuta 14,5 aldiz handiagoa da gutxi gora behera. Planeta erraldoien artean masa gutxiena duena da. Bere diametroa Neptunorena baino apur bat handiagoa da eta lurrarena baino 4 aldiz handiagoa. Urano izenak aintzinako Greziako zeruko jainkoa zen Uranori egiten dio erreferentzia, Kronosen aita eta Zeusen aitona. Latinez Uranus bihurtu zen, greziar mitologiako figura batetik zuzenean datorkio izena planetari. Urrun dago Urano, baina nik uste bate baino gehiagok urrunago bidaliko zuela gustura jarraian aurkeztuko dugun pertsonaia. John Washington Butlerrek gaurko egunez aurkeztu zuen Butler legea. Amerikako estatu batuetako Tennesseen Darwinen evoluzioaren teoria irakastea debekatzen zuen lege horrek. Biblian oinarritutako teoriak soilik erakutsi zitezken. Abeltzaina zen Butler eta Tennesseeko ordezkarien ganberako kide ere izan zen 1925 bertan lege horrekin loturiko Scopes epaiketa ere egin zen. Bertan John Scopes irakaslea epaitu zuten bere ikasleei. Darwinen evoluzioaren teoria irakastea leporatuta. Beraz, epaitu zuten bere ikaslei Darwinen evoluzioaren teoria irakastea leporatuta. Ondo Inigo, errudun jo zuten Scopes eta $100 isuna ere jarri zioten. Dena den, ez zuen ordaindu beharrik izan. Elegitea jarri zuen eta Tennesseeko auzitegi gorenak arrazoia eman zion epaile batek eman zuelako. Eta legearen arabera epaimahai batek eman behar zuen. 1967an indargabetu zuten Butler legea. 4 urte geroago kontinente berean, baina hegoalderago jaio zena Fito Páez musikari argentinarra izan zen. Rock argentinarraren trobadore bezala ezaguna da Páez eta troba rosarina bezala izendatua izan den mugimenduko kidea. Uste dut June Garrazoi izango dula azkenean, Hainez konturatzen pixkat txiki ikusten dudala gidoiaren letra dagoeneko. Horentxe zuma egin dut, hor asinezia puntuak ikusten ez zuen tokian eta... Zarra. Bai. Ista ez da behartu beharri jo? Ez bestela gero glaukoma. Onditu letra tamaina, lasai.
todos giran, todos bajo el sol se Akaso erizain bati galdetu beharko diot, baina tira, gaurko gure kolaboratzailea ez da tor erizaintzari buruz aritzera. Bueno, edo bai, ez dakigu. Mariposa teknikolorari gara entzuten Fito Paezen lana. Bai, eta 40 urtetik gorako ibilbidean estudioko 27 disko argitaratu ditu, baina bere jarduna ez da musikaren esparrura soilik mugatu. Zinema zuzendari ere aritu izan da Paez, eta horren lekuko dira 2001ko Vidas Privadas eta 2007ko De Quién es el Portaligas pelikulak. Artistikoki ibilbide loriatxua eta oparoa izan dena ilunxeagoa izan da arlo pertsonalean, gorabehera asko izan dituelako Paezek. Tira, gu ere saiatuko gara saio loriatxu eta oparoa egiten asteari hasiera emateko, ezta? Idoia Xarmarekin fantasia sexualen inguruan arituko gara, berehala. Idoia Davila Oskudunekin bigarren kafeko Oskarretako porran kroketak nork ordaindu dituen argituko dugu, baina aurreratzen dizuet nik ordaindu ditu dala. Feminismoaren aldarria martxoaren 8tik haratago doanez, martxoaren 9 jaiotako bi emakumeri buruz hitz egingo dugu. Eta ostiralean Donostiako Dabadaban gau eta odeiren kontzerturako sarrerak ere baditugu zuen artean banatzeko. Ze eskuzabala garen, Martxoak 13 ditu gaur eta astelena da, berandu gabiltza dantzarako, baina goiz zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok June, Romatet, Ibarguren, Arratxaleon. Arratxaleon. Zuekin Jaun Andreok Julen Goikoetxe Orbegozo. Arratxaleon. Zuekin Jaun Andreok Idoia Xarma. Hola, Arratxaleon. Eta zuekin izketan ari zaizuena, dagoeneko betorrekoak behar dituen atxona. Hai ama, Inigo Asensio Lurbiden, ni, bai, gaur bigarren kafeak 548 garrena du, arratsaldeak 4 eta 16 minutu, martxoak 13, eta gu hemen 4, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko, eta 4 eta gehiago izango gara, eta plazer baduzue, zuekin askoz gehiago izango gara. Jarraitu hor, naiz irratian, bigarren kafean. Fito Paezekin abiatuko dugu gorko saioa, eta dagoeneko txatean badozkagu kaixo 3 laukote esan nahiko duzu ja, gorka egia da zuk idatzi duzunean, 3 bakarrik ginela, Ze bero, nire gorko, bero jarriko gara segituan, ze fantasia sexualen inguran itzigin bar dugu, eta gorkak berea bidali digu. Nire gorko maite duta da, asteburu hontakoa bezalakoa ez dago. Ostiralen bertso saioa ikaragarri publikoa sartu nun, nindun, gorka lehendakari eta ari, gorka lehendakari oiokatu zion publikoak antza, ziur. Tatzo kontzertu harra dokan 1000 esker posible intzuten jendeakin gora zuek ere, politek, esan ezinen kontzertu zoragarri izan zen atzo dokan, bai. Eta han izan zen gorka eta besteen bate lagun. Eta oso giro politea egon zen, igande arratsalde bat behar bezala gozatzeko eta bertan goxo. Eta bide batez, bigarren kafeako bizarrerak baliatu zituen, Amets Arteagak bera izan zen, lehiaketako irabazlea eta han izan zen beste bat jenderekin batera, eta gozatu zuen, esan ezinen kontzertua, Ola Jaintzi arte, Leire Berasaluze Letu, Uriol Flores, eta bestelako lagunen babesarekin. Eta gaur zozketa gehiago, eta bi hartik aurrera zozketa gehiago, ze, musikaren loraldiare bada, edo zuzenekoen loraldia, eta laizar kontatuko dizuegu zer egin behar duzuen gauren Gartxotun Zain Letonaren proiektuaren, disko berriaren estreineko kontzerturako, ostiral honetan Dabadaban izango den kontzerturako, Odeirekin, Odei Barroskorekin batera izango den kontzerturako, sarrera bi lortzeko, baina lehenengo... Zerbait egin duzu. Zerbait egin duzu. Zintzen galdera. Uste du galdera ez duzula ulertu.
Bale hori. Bai, ez? Ondo nabil. Ez esan, ondo nabil edo ez? Bai. Ah. Gauza da onartzea, atxondutan nagola eta zuma egin behar dio dela gidoia irakurtzeko, eta beste bat hemen ni doaini jipoitzea ere, hori ere ez da kontua, Barkatu baino zuk hasi dezu saioan hipoitzen, eta ez dugu ez aipatu, Ja. gu hemen ibiliga komentarioak iten, baino Julenek gaur bota ditun tripleak loturak egitakoan. Oso nahi izan dira, irukoak Dallas Memphis atzo gabean. Baina, bia barura. Bai, irukoak sare ikutu gabe. Maite duten tarteari egingo diogu lekua, bigarren kafean, eta maite duten tartea abiatuko du gaur, Idoia Xarmak. Hala. Prestatu duzu? Bai. Ez que zoragarri. Oin nebilen pentsetan gainera. Eta gaur simple-simplia, esaten motute gisa. Baina gisa da, egunero kontzientia humoan nazela, nahiko pertsona sortedura nazela parketiai daukixonez. Eta, bai, superkontzientena, segunero geixau. Eta, gero horrek dauko bere alde txarra dela, benetan noianian lasaitxasun horrekin aparkaleko atopauko hotela, eta ez dotenean aurkitzen. Frustrazio kuriosua eragiten dau. Baina gaur denporaz etorri naz, eta normalian hemen albuen da, parkin baten sartzen dut, baina esan dut, animauko naz, eta netorren bidetik Tolosan sartu nazenetik, animauko naz, eta probauko eta berrotan lekua dauen, eta, bai, eta azkenengo momentura arte izan dago, animau ingo naz, eta parkaut, hor, ateatien. Eta, egixe esan, gora etornaz euskixea da, ustakit, ez da momentazo. Gero eta gutxiago geratzen da ordu aldaketarako. Hori egia da. Zaizu gustatzen? Ez bai, baina oin, behitu, hori beti pentsau izan duten zeo zer da, baina oin adibidez, urtarriletik lan aldaketa eukidotela, eta oin berriro jaiki, eta ja egunez izetia, bastante guai dau. Así que ez dakit, bere momentuan berriro oroitxu biharko gara eta listo. Bai, ez da besterik. Denetatik ikusten hasia June Romate eta Ibarguren, zein da zure maite duta? Ditut, bi. Bat maite duta eta beste bat ez dutena maite. Maite dutena da, asko gustatu zait orain Sunek eta Munxeguagonek gaztetopagunerako ate duten orainari abestia. Guk ezin dugu joan inigo, ja. Ez zehazte gazteak. Vale. Bueno. Esango nauke hori maiko ez da bai akurra izan leikela. Aurreko astean ez ziren hemen izan. Claro. Etzen giro izan. Kauen da mar. Amatxo maitia. Hola dagoen giroa. Bueno, eta ez dutena maite da, hain erreportaje bat prestatzeko horren inguruan hain naiz pixkat jendeakin hitz egiten, eta da, azken aldian, bai futbol, beste hainbat kiroletako estadio eta kiroldegietan eta gertatzen ari dena, eta da, gradaetan oso giro txarra sortzen ari dela, oso ezaguna egin da, Aretxabaletako kirol elkarteak zabaldu dulako behaiek bizitzen nahi dien egoera diela, gazte batzuk bertara joaten diela eta sartzen diela bai arbitroarekin, bai Aretxabaletako jendearekin, bai kanpoko kirolariekin eta multa pila bat jaso izan dituztela, baina ez da oso... Satarra da nikuri ez jakitxio. Hain gertatzen nahi da, dia 16-20 urte tarteko gazteak, baina aipatu diatenez ez dira gazteak bakarrik, eta gurasoak ere haidia gertatzen olako egoerak, eta ez den daite. Ez jakitxiak besta besaten, ez da bekarten ez duztenik harritzen zoritxarraz. Ondarik nahi June? Bai. Begiatzen ari izan zertan da hau, baina ja... Suposatzen un zertan nahi zinean. Labana zorroztuta zetorren. Ez, pentsatzen nolako bilatzen nahi zinela leku batean, eta banekin horretzegola. Hori egin du lehenago. Horregatik. Nik egin detelako goizean. Be, klasekoa gara.
Zinea zure maite dute, Julen, ni dantzari, no? Bai, Ja, nire. Bai. nik uste igual dixa dela. Julen Bai, ere. eta ordu aldatzeko Julen eta gutxiko inoiz. falta. Ba, hemen askotan egin izan den aldarrikapen bat berresteran ator eta da igande arratsalde iluntzen aldarrikapena. Modu askotaratik begiratuta izan liteke, une egoki bat igande arratsaldea, izan liteke larun bateko parranda osteko ajeari buelta ematen hasten zaren momentu hori, izan liteke asteburua kanpoan pasa eta etxealdera itzultzen zaren momentu hori, edo izan liteke besterik gabe larun baten etzerelako atera eta igande gordean deskuidetu zarelako, momentu bixi hori. Eta igande arratsaldetako kontzertu eta horrela bestelako eskaintza horiek oso interesgarriak iruditzen zaizkit eta lehen aipatu duzue, atzo dokako kontzertu hori, esan ezinen kontzertu hori, bertan izan ginen, eta hori, igande arratsalde iluntze horiek asteburuari errematea jartzeko, oso momentu ona dira, eta esan dugu, izan liteke ajeari buelta emateko, edo izan liteke, igandeak oraindik badituela gordu batzuk, eta astelenera buruko apur bat egin itxinea baduzu, igandea aprobetxatzeko ez da momentu txarra. Nire zure maite dutetik, abiatu zaizkit maite dute eta maite dute eza. Bueno. Denetarik. Ze badaukat, nik ere, igande arratsaldeekin olako amodio harreman moduko bat, asko guza ez eskit, guza ez zaiti igande arratsaldeak estutzea, dagokion egitea, eta dena ondo. Eta atzo, hori kontzertu izan genuen, esan ezinekin, dokan, lagun mordoa, Julen ere antxe segun soinu teknikari lanetan, jende asko, zoragarri, igandea. Baina, nik banuen gorputza, pixkat igandea luzatzeko joerarekin. Pixkat gaur ajez edo iristeko intentzioarekin, edo. Eta enuen topatu bide lagunik, eta konturatu nintzen orokorrean ari garela sartzen denok. Ze antxe zegoen leire letu eta badakitzen bat batailita eta zenbat parranda bota ditudan berarekin egin bat musika proiektutan eta atzo ibilitan abil eta ez gaurrez eta antxe zebien Julen eta hau ere makalduta eta antxe nioen taldekideak eta eurak ere zetxeran ekatuta astearen joan etorria bihar goizeko ez dakizer. Beraz, maite dut, atzo sortu zen lagun arteko giro hura, baina ez dut maite ikustea, etzegoela inorprest, nirekin igandea pixkatxo bat luzatzeko eta pixkatxo bat ola deskontrolatzen usteko. Baina, maite dut, atzo soinu proban genbiltzala, derrepente kantu bat entzun genuela, eta hain zuzen ere, hau zen, eta horrek egingo du bat, Juneren maite dutarekin. Eta esan genuen, wow, ze guapoa. Norena da idazten dugun historia, zeini erauzigura, zaio memoria, diren gauzen erroak, bilatzen ditugu, ez direnak sortzea, baitugu helburu. Zune eta Moonshine Bagonen arteko Bai, eta letra Leire Bargasena. Erantzuna dekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan, sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzak etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan da hizkuntza bateke. Izango da Euskal Ahotsik personalenetakoa Moonshine Bagoneko orain izena ez datorkit. Nik ezin dut ekidin, talde hau entzuten dutenia... Goiatz dut oren. Ezin jot ekidin burura Nickelback taldea etortia. Hotsaren gatik. Bai. Pasada. Bai. Ez que ezin jot ekidin, automatiko gaina jota guapo, nabiletutena botzori euskera. Ez da, oso guai dau. Bai. Ostras, bai izan duzula. Badu zerbait, bai. Sukaldean plazan. Bizitzeko modu bat. Bizitzeko modu bat. Hormetan marraztuko ditugu galera, erantzuna dekin
ekintzak berak nor da bezaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Hormetan, marraztuko ditugu galera, erantzuna ekintzak berak nor da bezaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Sukaldean plazan. Ba, hortxe, orainari kantu hau, eta, bueno, esan da bezala, kantutzarra osatu dutena, baina guk beste kantutzar bat entzun nahi dugu, hain zuzen ere, gogoraratzeko, sarrera bikoitz badaukagula, zuen artean zozkatzeko. Ostiral honetan izango dira, holtzan, artista asko, bi proiektu. Gau eta Odei. Batean, protagonista, Odei Barroso. Bestean, protagonista, Gartxotun zain. Baina Gartxotun zain ez da protagonista bakarra Gau proiektuan bada, holtzakide bat, benetan, pixu asko hartzen duena honen bai emanaldietan, bai erakusten dutenean, eta baita horren atzean dagoen diseinu, estetika, bideoen, eta diseinu eta sortze prozesu horretan guztien. Eta guk galdetu dizuegu, norden Gartxotun zainen holtzakidea Gau proiektuan. Eta hori kontatu behar diguzue, izan gure Instagrameko storietan, izan gure txatean, edo izan gure WhatsApp edo Telegram kontuetan, 688-722-444 telefonora idatzita. 688-722-444 Nor da Gartxotun zainen bidelaguna Gau proiektuan. Arratsaleko 4:31 minutu eta Idoia Xarmarekin heldu behar diogu gaurko sexualitatearen gaiari. Eta gaia bero-bero daukagu, ze zuen eta zuek etzareten gizarteko beste kiren fantasia sexualak zein diren jakin nahi dugu. Gureak ere akaso kontatuko dizkizuegu, nik ez ditut gaur June eta Julen oso konbentzituta ikusi, Idoia, esan diedanean, Idoia galdetuko dizkigu gure fantasia sexualak. Esan diet, behintzat pentsatu zerbait kontada ezakezuena. Ze lehenengo kontestua martzaio honi. Zer da fantasia sexual bat, eta non daude mugak, eta akaso fantasia sexualak ematen ote digun zilegitasuna, politikoki hain zuzenak, edo hain kontagarriak ez diren gauzak fantasia izateko. Edo ez dakitzen daitezken. Hor, ez da bai da moral bat ere badago fantasia sexualen arira, ez? Bai. Baina honena, fantasiei dago kixonez, bada gauza dano daukuena, ez? Dana, ipurdixa, zorionez, fantasiak be, danok eukitzen duen, zera batzuk die, ez? Eta norberak zer imaginetan dauen fantasia horreitan, oso anitza da, eta inigo kondo aipatu dauen moduan batzutan talka kuriosuakin lehizken norberan baloriekin inkluso. Osea, pasaulikelako, ez, fantasia batzuk aurrera eruan nahi izatia, beste batzuk ez, inkluso esan duen moduan, ez, beste batzuk sentiru izana edo bizi izana, eta keska punto batekin ustia pertsoniez, ez, esan duzula, eta segatik euki pentsa udonik hau, segatik fantasia udonik honekin holako hausak espajat guztetan, ero, degisa normaltasunan barruan sartzen dela, hori, apurrate, hau bete hortz geraketia momentu batzutan. Definizio konkretu batera faten bagare, Arantxa Moliner izeneko psikologo emozional eta sexu hezitzailean arabera, irakurriko tekstualki, fantasia bat da irudikapen mental bat. Bizi izan duen zehozer edo kitzikapena eragin izan duzkun zehozer gogora ekarterakoan sortzen dana. Ez dauko gainera zetan irudixak bakarrik barneratu, ukimenan, usaimenan, entzumenan edo temperaturan elementu sensorialak be barnebildu leizke fantasia baten, azken baten gure irudimena oso potentia dalako. Aprobate labur bilduta, esan leike zela baitxe, gure egunerokotasuneko mundutik eta gure egunerokotasuneko sexualidadean bizitzen duen modu horretatik edo mundu horretatik aprobat askatzen gaituzten sexu egoera irudikatzen laguntzen duzkun amets antzeko bat edo izango litzake. Erdera esaten da ensoñazion, ez dute ez topau exactamente. Ameskeria ez da? Bai, bale, egisa, ni jarri eta amets antzeko bat, baina bai, ez da hori, ametsa azkenien bada inkontzientian ekin lotutako zehozer eta fantasiak
fantasiak bat deritzonak, kontziente itxen dien zeo zer da, hau da, pentsamenduak die, beste gauza bat ametzak ja izango litzazke, baina hor bai ez dautela idea ipez. Amets irudi itzultzen du. Bai, polako, Amets irudi. bitu horregan esan duten, ametsantzeko. Orduan, esan dakua, ez? Eta guztiz simpletzia gure badau, baina izango esatia fantasiak bielazken baten gure sexualidadian edapen bat izango litzazke. Bale, ordan. Eta gainera, hori gure irudimenan barruen. Fantasia gainera hasten die haurtzaruan, nerabezaruan ziar, badoia heltzen zela baitz, eta hori da, evoluzionetan faten die heldu arorarte. Eta hori esan moduan. Osa, hartzen da, barne biltzen daue, gure iruditerisa dana, gure irudimenak daukon gaitxasunen arabera, gure izan barne bildu leikelako, osa, fantasia bat egon leikelatuko lotuta ideia romantiko batzukin, edo beste batzuk, are sexualoak, edo sentsualoak, edo, bueno, beste barik. Orduan, eta zuk izan dozu, bale, eta nundi datoz gauza honek. Edoze gauza izen leike berez fantasia bat sortzeko abia puntu, ero, kaso holdina, apur bat gure burmuinan dako. Osa, benetako esperientzia batetik hasi eta zeo zer sugerentia ikusi dobelako, edo ikusi dobelako, sentiru dobelako zeo zer, inkluso amets batetik eratorritxako ideia bat izen leike fantasia bat, olako edozer izen leki inspirazio itxurri esan dakua, fantasia bat lotzeko. Eta hori, eta egisa dabe bai, horrek loturia eukiko dauela zuzenean, gure sexualidadia garatudan marko horretan, ez? Eragin eukiko dauontan noski jaso dauen eskuntzak, oza, jaso dauen sexu eskuntza oso errepresiboa izan bada, segurazki gure fantasiak ez die izango beste pertsona, oza, ez, ziketaz anitzau bat edo euki dauen pertsona batekin alderatuta, seguramente askoz murritzauak izango die edo limitau hauak egin baten. Orduan, egin baten bebai lotura daukolako fantasien asuntuak, gure unibertso aporrat pertsonala eta sexuala aberazten dauielako, aberazten daubien barkatu elementuak barneratzen dielako bertan. Eta esan moduan, jatorrexak izan lehizke mila. Benetako esperientzia bat, gure izetia baitxa sensazio fisiko berrixak aurkitzia eta aurkikuntza horretako bidezidor bat izan lehike, beste barik pelikula bateko estena bat ikusi dozulako zehor zer horrek emozio batzuk sortu dutzu, eta gerora fantasia bat sortu da, ez? Edo, bueno, amets erotiko bat eukidu, eta horren arira, gero pentsakera batzuk etorri jakun, edo beste barik norberan asmakuntzak eta norberan irudipenak bebai die jatorri. Gero bebai, azkenien, positiboen gabiz berbaitzen, ez? Baina egisa da, fantasia danek, momentuan behintzat, edo gerora hausnartzen dienian batez ez da huiela zuzenien plazerra sortzen, ez? Osa, badauz batzuk, gero gorputza hausten dutzuela, probate negatibo edo frustrauta, edo esan duzula tronautana, o ze pasau jat, gaurko honetan. Eta egisa da, ez? Norberan eskemetatik apur bat urteten dane fantasia bat eukibou, beti gogoratu behar duela, eta uste dute, ez da gitigaz edo indala ja 2 urte aipatu gaben moduan, fantasiena gabitzela berbaitzen eta ez desirena. Vale? Dato importante, oinarte ez dut gura izan, porque oso borobilduta geratzen jaten esaldi hau. Baina, aipatu izan duen moruan, ez? Azkenien fantasia bat da gure iruditerixan geratzen dan pentsakera bat, aipatu duena, ez? Amets boduko zeozer, ametsan antzeko zeozer izen leikena, momentuko, ontsa sartuko garea, berze balioki leiken horre gure sexualidadea bizitzeko momentuan, horrek ez da gura esan, hori ez, desiuekin, gure desirekin bat etorten dala, eta bat ez lehen ondo aipatu duzun moduan, ez? Gure balore eta gure etikakin talkaitzen dauen fantasiak eukitzen ditugunean. Egisa da bebai, azkematen bizigaren gizartien, badauzela onartuta eta ez onartuta ez dauzen sexu praktika batzuk edo joera batzuk, eta azkenien hori apur bat bada ez, barneratuta daukuen epaile batzuk beba ditugu gure buruan, nun askotan bez, fantasia horrek segurazki ez ditugu inokin bez elkar banatuko, baina badaukotzu horre pailetxo bat, esan duzula, eso zer estoia hemen ondo. Tranquilo, ondo doia. A ber, dana dala, gero baldin badaukotzue, batemateko kieskero fantasia rekurrenteren bat, eta benetan asko ikuketan bautzauk, eska sortzen botza, beti horregongo die sexuologiako edo psikologo profesionalak, beti bertara fangaikela hori argitzen nahi izan eskero. Orduan horixe. Beraz hemen badago ez, muga bat edo diferentziatxo bat. Uste dute,
fantasia eta desiraren artean, guk fantasia ditzen diogu. Baukaz fantasia bat, ez dakit, tren baten komunean ere bikotearekin egiteko. Baina hori litzake izango. Hori da, hori litzake fantasia bat Hori da. izango, ez? Eta, barkatu, azkenean apurate adarretatik fanazta ez dotelako zehaztu. Fantasia bat azken baten izango litzelako ideia bat. Eta desira, fantasia hori aurrera eruateko naia izango litzak. Beraz, fantasia da, printzipioz, platoniko xamarra, gauzatzeko helbururik ez daukazun. Hori da. Ontsa sartuko are, ez, apurat. Ze balio eukileizken, edo zetarako balixo leiken berez, ez, fantasiak eukitxia. Baina gauza bada, ideia batzuk eukitxia buruan, balixo alduzkonak momentuan, gu erotizatzeko, gu esitatzeko, beste barik ez, apurrati irudimenai eganitzen usteko, eta gero egongo litzazke ideiak, ekintzak, eta benetan plantea hogeikenak aurrera eruetera, bori guroguelako. Apurrat nahia eta pentsamendu nahia hor tarte horrekin egongo litzake. This is a lesson to take. Hold someone tight and they break. Then you say it's a mistake, but you meant it anyway. Now you can blame me, tell them you made me. Ignore the shit that you did on the daily. Think that you played me, but you can save me. All of that shit, but how I'm fucking crazy. Said you take a bullet, told me you would die for me. I had a really bad feeling you'd be lying to me. We were on the low, but you were getting high with me. Learned the lesson when you showed a different side to see. Orduan, horixe, nik uste dut oinarte nahiko zehaztu duela, ez, fantasia gauza oso pertsonalak izen lehizkela. Orduan, noski, ez dut baino hemen bihartuko beriak kontatzera. Baina, kuriosidadez bai galdetuko notuen, haber eukidu zuen sekula hori, apurat, zeuen baloriekin, zuen joerekin, apurat, talkain jotzuen fantasian behar zauzula. ¿Qué ha pasado? Gogoratzen duzuenik, siquiera. Hombre, ez dakit baloreekin edo, baina bai arraroak urtzaroan. Bitu. Batean eduki duzula zerbait, eta Bitu, kuriosua da, nori. Bai, hortzaroan edo, bueno, nera beharo aurretik behintzat. Vale, bai. Que bueno. Bai. Eta, bai, horrelakoak. Gero... Momentu gainera bestakotu balia biderik, esaporrate landu alizateko en plan, ze dau. Claro. Bai, oso kuriosa izan. Eta gure irakurreno nahiko ikoak gertatzen zirela, horrelako visualizazio edo irudikatze horiek ametxetan, eta baino, bai, pixkat, ez pasatzea hemen. Ja. Eta gero... A ber, etxoin, que gaina, gabitzela azken baten nik uste talde negatibo euro fanda, baina bea, da, esto manidako normalien fantasia bat, ezen dutela, ole! Tanetako bakarrik, ez, baliozkoa dan zera hori, ez, apuran negatibora fangarelako, baina, bueno, erot esan beste barik. Fantasiak badira ere, esango nuke ez, gure, nola esan, kodigo moralekin talka egiten dutenak, baina pixkat kodigo moral horiek enbosatu xamarrak direlako. Adidez, monogamiak markatzen du fantasiarako esparru bat. Nik behin konturatu nintzen, nire 15 pertsona batek eukizula fantasia bat nire lagun batekin, ametxetan. Eta, bueno, egia esan ez duen gehiagizkutatu, esan erdizka hola botazidan, eta jijaja, eta gero handik orduazetara botanion, ez, da pum-pum, da japarra egintzun, eta listo, ez, hori. Baina, bueno, hor kodigo morala monogamiak edo gure akordio ez dakit relazionalak markatuko luke, eta beraz, zure bikotetik kanpoko edozein harreman visualizatzeak gauzatuko ez baduzu, hori fantasia balitzateke ez. Guztiz ados. Bai, totalmente. Eta aparte, bueno, momentu baten bez ez du aipatu, pentsautelako ez talako biharrezkoa, baina, bueno, fantasia sexualak eukitzia, ez dauko inundik inorazetan egon bikote afektibo sexual baten presentzian, edo presentziaen esan menpe. Osa, inundik inora, pertsona bakoitzak esan duen moduan, oso elementu personal eta bere zixa eta konkretu da, ez dakoela inolako ez dauela beste pertsona bat egotian, edo bate buruan eukitxian menpe, inundik inora. Barik. Gainera, berez eta badaue jasota fantasia sexualak eukitxia eta kontziente izatia horrek ditugula eta horrek elkarbanatzia edo ez, hori ja horrek ez da koinolako zerarik, baina sexu disfuntzinuei edo sexu zailtasunei aurre itxeko aukera haugun bat izen lehizkela planteatzen da, Brett Carr izeneko osasun mentaleko irakasle batek esaten dau,
zen dago, fantasiak sexualak gure eguneroko arazuen arnasa diela, eta berehalako liberazio fisiko eta psikologikoa albideratzen dabiela, antxietatiak eta depresioak harrapatzen gaituztenian. Egisa da, olako egoeratan gauzenian, norberan libidua, norberan egunerokotasuneko sexualia oso ikututa ikusten dela, eta orduan, egin baten edo bestian, fantasia bidez, heldu bageike ez, libido maila normalak edo arruntak eukitxea, norberandako arruntak izan leizkenak, izan leikera rekuperaziorako, ero, hobeto gauzelan seinale bat, kurioso, kuidazea moduan, bai, azkenean aukera pila bat emuten dozkue, bai, benetan planteatzia, azkenean lehen zanduena, fantasiazik desirara pasatzeko azkenean erabaki hori norberak hartzen da, orduan, fantasia bat eukitziak, eta benetan ikusten bogu asko jartan duzkun zer badala, bai izen leike modu bat planteatzeko, edo erabakitzeko, igual hau sexu praktika mota honek alduze erakarri, eta igual bai guzteko akun aurrera eruatia eroez, inkluso rol desberdinekin horrekin jolastia, experimentazio desberdinak planteatzia, esan duten moduan, sexu desira areagotzia ez, normalean fantasiak balixo dozkue gu ezitatzeko, hori, planteatzeko egunerokotasunerako elementu barrixak sartzia, gure harremanetan, praktika ez izeteko azkenien hain monotonuak eta berdintxuak, aukera desberdinekin esperimentatzeko aukeria munleike, entxaiatzeko, aukeria munleike, azkenien zetia, igual honek funtzionau leiken ero ez, eta batez ben horberan inhibizio, esarritxako limite horreitik apur bat apurtzea, besan dugu, beti alaxe gure baldin badie. Hemen adidez, roleplayina, fantasiaren barruan kokatuko litzateke? Buruan geraketan bada, bai. Gerora, eruaten, gogua horrek eragiten badozko, gogua aurrera eruateko, eta gauzatzera heltzen bada, bat izilera izatera pasauko da. Bazkenien prozesu baten barne izen liken zeu zer da, zango neuki. Vale. Entzulen artean badaukagu mezu bat. Venga, ba. Bakarra. Eta honek irakurketa bat ere badauka. Vale. Jende askok ikusi du, gure historia, askok, bakarrak erantzun du. Vale, eskerrik asko. Bide batez. Beraz, uste dut agerian uzten duela, ez dela gai bat errexe aipatzen duguna. Naiz eta ziurtatu dugun izena ez genuela esango historia. Baina azkenean Instagrametik erantzunak izen eta bizen ez datu. Eta gero guk ez elkar banatu. Hori da, horretzen dut personala dela. Eta ez dakitau fantasia bat den hori ere kokatu beharko dugu. Niri morboa gustatzen zait, saunetan. Morboa gustatzen zait. Noski, saunetan ere fantasia jokatzeko aukera badago, kontestuan jarri behar dut. Nik dakidan eraino, saunak sexu jarduerarako ezagutzen ditudanak dira homosexual maskulinoak. Bai. Gizonezkoen artean sauna gehi kontzeptua bertara joan eta surgeten danera, baina orokorran zabalik lagun bati galdetu dut oraintxe, ea mundu lesbikoan badauden, baina saunuk ezetz. Ja, eta lesbian sauna kontzeptua, ez dakit Googleen jarriz gero zerbait agertuko da, baina eta esango nauke zoritxarrez oin bertan bizigaren gizarte patriarkal honetan heterosexual bat elitzakela izango oso bideragarrixa. Elitzaki bideragarri izango. Triste, pero cierto, esaten dana. Ez kaude gorputzen errespetoaren kulturan horrelako zerbaiterako. Gorputzen, pertsonen. Pertsonen. Esango nauke. Ja, kuriosoa. Baina, karo, eske gero hor adibidez pertsona honen mesura bueltauta morbua. Zer da morbua? Ez dita zinua gurozu esan. Beste barik horrek pizten zaitxula, bertan egotia eta bertan irudikatzia, edo bertan praktikak aurrera eruatia. Edo bertan egote utza. Ez dakit. Ez azken baten, oso desberdina da, ze gauza erotizatzen ditugun guk, hau da, zer gauza handien guretzat erotikuak, porque gauza bat ez da erotikoa izatiarren, hori guk erotizatzen duen zeo zer da. Ez da, azkenean norberak ze pizten dauen, orduan, kuriosua da. Baina, kasu honetan, ez dakit guztiz hori fantasia bat izango litzaken. Ez dakit, fantasia bat izan liteke, adibidez, pertsona heterosexual batentzat, sauna gehi bat, adibidez. Behintzat, armariotik atera, edo bere bizitzari lausotasun sexuala eman, eta hetero izan da ere, horrelako harreman bat probatzeko pausua eman arte.
Bai. Bitarte horretan, akaso amestu dezake ere, Bai. sauna gehi batean dagoela, eta egiten duela, bere bizitzaren koordenadetan egingo lukeen hori, ez? Total. Hor bai, ez? Hori izango litzake, bai, hori da. Kaso honetan, mezua biali digunak, bueno, igual dio, Ja, ez dugu esango nordan, ez nik da badakitzen dan bere orientazio sexuala, laguna dutelako bera ere, baina, bai, uste dut ez dagoela hori fantasiat izateko kontestuan. Eta igual lontxe ekarri ditudanak laguntzen duzku gehixen bat, bueno, kontzeptu hori argitzen, ze, apurra laburbiltzeko asuntua ekarri ditut jasota dauzen 5 fantasia oikuenak. Eta, guazen apurra jolazten, ekarri dut 5, eta netako danak die, osea, batek bez ez du sarritxu, igual baten hauen lehengo 5 artean kokatuko, baina, venga, guazen jolazten apurrat, ze pentsetan dozu eizen likela. Zeintzuk izen lizke. Fantasiak? Bai. Nik uste bat badagoela bikotearen, osea, lagunaren bikotearekin. Vale. Ez dago, Ez dago, bost horietan. baina nik olako bat pentsetan hauen. Bai, edo igual beste genero zu heterosexual moduan azalduta gizarteari agian beste, zure sexu bereko pertsona batekin. Vale. Bai, heterokuriositatea experimentatzen. Bai. Kontzeptu bat, bai, ez zaitelo grazia gustatzen. dixen duzten, Bai. oza, da, en plan de... Bakarrik egongo balitze zure identitate sexuala Ja. definitzeko beste hitz bat. Egongo balitz. Bueno, en fin, ez, venga, ba, beste bat. Baina hor ere, alare, badaukagu igual ez da bat, ez? Ba. Fantasia hori gauzatzeak bisexual bihurtzen zaituen, ala ez? Gauzatziak, Bai, osango nauke. bai. Ja, Ja, egin dezu, ez? Orduan, Eta gusto bajatu. claro, ez bazaizu gustatu. Hori, ez pasan boduzu, ba, ez hau Ba, ya niretzako. está. orduan. Ados. Listo. Baina zure gustora egon Baina pasara. etzea heterokuriosoa, zera, Ez que heteroa. kurioso. Osea, ez bazaizu gustatu, Hori da. etzea bisexuala, baina heterokuriosoa, Bai, baina gaitz bat, ze puntutan kentzen gustat... duena bisexualitatea. Niretzako hor geruzak daude, horregatik Bai, diot. bai, da. Nik pertsona bisexual bat identifikatzen dut, bi generoekiko jarrera bera izan dezakeelako. Alegia, sexualki gozatu, sentimentalki gozatu, experimentatzea harreman bat izateraino, edo izanez, baina lasaitasunez. Harreman sexuala soil-soilik atxigin baduzu, experimentazio sexualaren barruan, zure sexutik, bisexualen paren koka zaitezke, edo beste dezin. Nire usteiz, bai, ez dakit, nauke, osea, naz atrebiruko esaten marko hori oso orako zurruna danik. De hecho, esango nauke pertsona bisexual moduan aurkezten dan pertsona batek, eta bakarrik bere aurkako generoekin harremantzen bada, ez da bisexual gutxi hau. Osea, ez da bigarren mailako bisexual bat. Nik lagun bisexualen iritzitik, hori ez da bisexuala. Hori da pitoloko edo koñoloko. Ez nabadoz. Hori, orduan, nik ez dakit, Ja. ez dakit nun jarri. Ez nabadoz. Ja. Ez dut uste gauza erreixa da nik, Osa, gauza dezi izan likenik A, B edo C. Sorionez, bestalde. Ze badie gaur eguneko, gaur egun gizartunetan dausen trajiak, badie nahiko estuak, holako anitza eta politxesin lik eso zerbe errestutzeko moruen, ez? Orduan, bueno. Beraz, Esan duzu ebi. Esan duzu, lagun batekin, ez? lagunaren bikotearekin. Bai, barkatu hori da, lagunan bikotiakin, eta... Edo bikotean lagunakin. Bueno, Vale, bai. hori da. Vale, eta zeure, bai, hori da, zeure sexu orientazioak estan, beste bide zidor batzuk hartzi. Venga, esto asmatu bat, bez. Bastante tipikoak die, pentsa porra zinien zagartzaten. Leku publikoetan... Venga, hori bat. Bat da. Nori Bai. fantasia da, jendeak ez du egiten. Zer demontre, non bizi? Gauza bat hori da, baina bestea da ez badago horre da. Baina Musikote gaituzten hor sortzen den... Bada, fantasia handixenetako bat, leku publiko batean sexu harremanak eukitzia. Osea, apurrate esango geuke, hor jokuen sartzen dela asko, ez, deskurrirua izeteko bilur hori, ero batematik ikusiko zaitxuen zera horrek, kasu hontan zera horrek sortzen dauen morbua, ez? Orduan, esan dakua, baina azkenean ikustot leku publiko baten esaten duenean, ze planteatzen duz bakarrik kalia, baina karo, kalia edo taberna bateko komunak, edo ascensore bat, dana da, seguro dut esan, komun publiko batzuk, aldagela batzuk, gero norbait. Sauna estandar bat. Hori da, bai, guztiz. Sauna... Edo baino termiko, eskeni, saunak jaust. Oso lehorrak die.
Baina baino terbikoa bai hor daukinak mentolu zeina. Hori da, tipo baino turko ere ditzen zaiez. Humedo hori da. Sauna humeda edo ditzen zaizea. Bai. Lehorrak ere badu, pixkat egonez gero, hori izerdiak lubrikatu egiten du, Ez, izerdixak ez da lurriketan, urak ez da lurriketan. Baina saunatan ez da ize gertatzen den. Nik uste beroagatik hor grasa komponente baduela izerdiak edo, baina Vale. irristakorrago dago, ez da korri egitearakoan sortzen duzun izerdiaren berdina, ez? Bueno, ni Zelege. Venga, beste bat asmatu duzu eta. Julen daula aprobatu lan deskonektauen, da berak asmatu hau. Bai. Beste izan daiteke, zure jefa eta jefearekin. Vale, a ver, es que esaten duzuenak oso ikua, o sea, badie, baina ez dira justo. Ez dira oikoenak. Ez dira jasota Ioa bilduta daudenak. Oiek topamarrekoa dira. Hori da, tenik ekarrio topos. Venga, bat izango dutuet. Oikuen, top bat da trio bat itxia. Noski. Joe! Da, ja, gaude empanada batekin. Oso aztelen dutxu zauze. Da, besango geuke hori, fantasia oikuenetarikoa. Kontuen eukibari gainera, zuzelan identifiketzen zaren, eta gainontzeko bi pertsonak, ez da jasota importautzen zu emakumezkoa izan da bi gizonekin, edo zu emakumezkoa izan da bi emakumezkoekin, gizon bat, emakume bat, sartzen da imaginario kolektibo dan hori, eta hori bazkenien hor dauzen esperimentazioak, eta bueno, fantasia esan dagoa, fantasia oikuenetarikoa da. Trioa. Bai. Bigarrena bai izango litzake Julenek esan dabe moruen, hori, jenta horreien sexu eukitxia, eta hirugarrena, eta horregatik esan dutzu dena proa ziniena, da BDSM-ia izango litzake. Vale, BDSM, die sigla batzuk, gure abienak esan bondage, dominación, bueno, erdera esango, bondage, dominación, subminación... Sodomización da. Barkatu. Bondage, dominación, sumisión eta masoquismo. Zesan dut, subminación. Subminación, bai. Barkatu. Bueno, hori ez, die praktika batzuk lotutauzenak disiplinakin, menderatziakin eta menderatua izetiakin, mina sentitziakin eta mina sentiaraziakin, agindua jaso eta aginduak emun, hortan datza praktika honek, bai, eta gero bondage, izango litzakela letra egokitzakako nada, loturekin eta pentsa, hori ez egiten zeite fantasia arraro bat, eta ez arraroa hori egite arraroa delako, entzun ondo. Bai. Egingarria irutzen zaidalako, arazo handirik gabe. Alegia, zuk trio bat montatzeko, behar duzu, edo zure bikotetik aratago, lehenengo zure bikotean onarpena eta beste norbait, baino BDSM-a zure bikotearekin komunikazioa izan ezkero edo, nahiko errexi egin nahirekin zerbait da, ez? Nik uste dut, kasu hontan, asuntua elitzakela izango asko, aurrera eruan alizetia, baizik eta norberan limitazioak, ez talka aina hundirik itxian norberan norbera jasotako hezkuntzakin esango nauke, ez? Irudikatu neike, 60 urten bueltan dauen andra bat. Hezkuntza sexual esa euki dauen. Eta bapatian, berak bere burua ez tola sekula irudikatu olako geratan. Eta kuriosidades, azken baten, zinemez mainstreamian eurten zane, 50 sombreros. Hori zamarra izun, hor piztu ziren asko. Batematek ikusten dugu benetakos, lehengoz, eta konturatziak horrek aldotzula erakarri, igual gura dozu zuretako bakarri gorde. Ez dakotzulako inkluso konfiantza nahikorik, zure bikotiakin hori azalpena ona da, irudikatu nahike olako egoera atorratik, bai, ados nahu, eta bai da erreixa aurrera eruatia, beti erreixa da, baina bai da oso aukera asko nire ustez, gaizki itxeko, batematek minartzeko, norberan limitiak ez errespetatzeko, orduan, olako praktiketan super importantia da, hori, arau batzuk esartzia, adostasun bat egotia, eta baimenak egotia. Hitzklabeak edukitzea, jokorako? Komunikazio azken bat, desde luego, izango neuke. Baina, batez ere hor, nik hau irakur esan dut, amaierarako edo estoperako hitz oso garriak behar direla. Ze, BDSM-aren barruan badago, ez da egit, ez-ezkoaren aurkako jarrera puntu bat, beraz, zer den jokuaren barrukoa eta zer den jazta, ez du nahi gehiago. Dau asko, limitia esartzen dauen hitz bat, limitetik oso gertu gauzen beste hitz bat baitxa. Hori ben ikustot gabitzela oso zinera baten, baina esan dut horren aurrian, praktika honen barron bebai sartzen die beste barik aginduak emun eta jaso, hastauko belasetan adibidez mina eragin behar izan, olako zera baten. Akaso BDSM-aren lehenengo pausa izango litzateke eta honik uste bikote gehiagok edo bikote edo ez bikotek probatutako zerbait dela eskuak lotzea edo zerbait lotzea, ez? Horrek ja markatzen duela pixkat
bueno, dominazioaren lehenengo pausua. Bai, badaude hor, bueno, azkenan bat lotu dago mitartean eta besteak, baina bai igual ere, negoen buruan horrekin, bat da bestearen limiteak errespetatze horretan, bakoitzak bere buruan jakitea ere garrantzitsua dela, ez? Bai, badien ikusten hori, oso horregatik, errestasunakin aurrera eruan lizken praktikak, baina aurretiko lana seguramente ez da ingo ondo, holako erresa aurrera eruan da. Beste barik. Venga, laugarna eta bosgarna esango... Segituan kontatuko ditugu, baina arratsaleko bostak ditugu, bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, eta oraintxe jarraituko dugu Idoia Xarmarekin, laugarren eta bosgarren fantasia ohikoenak ezagutzen. Nik ez dakit irrati estudioetan fantasiarik izaten ote duen inor, baina egun naiz irratiaren estudio zentraletara goaz, ez diogu galdetuko Egoi Belategi honen inguruan, baina Egoi Belategi arratsaldeon zein da azken ordukoa. Azken ordukoaren txertan esango dizuet, baina hori baino lehen esan bai, hobe dela ez galdetzea, naiz errateren erradaktuan ditugun fantasietaz. Esan bezala, azken ordukoarekin bagatoz, Euskal Legebiltzarrera garamatzana esateko Elkarrekin Podemosek, gogora memoriaren Euskal Institutuari eskatu diola ofizialki Poioeko hobi komunean dauden gorpuzkiak ikertzeko, eta baita identifikatzeko ere. Honekin batera, demokratikoaren aurkako gurutze frankistak entzeko eskatzen du koalizio moreak, bereziki ezin badira bertan lurperatutako gorpuzkiak desobiratu. Legez besteko proposamen hau Gasteizko Parlamentuko giza eskubideen berdintasunaren eta justiziaren batzordean erregistratu du Elkarrekin Podemosek. Koalizioak gogoratu du Poioen dagoen panteoia udal jabetzakoa dela, Donostiako udalaren beraz, eta miliziano errepublikarren gorpuak ere badaudela hor ehortzeta inork ez zienean halakorik eskatu. Bestalde eta Madrilera begira orain auzitegi gorenak babestu egin ditu erorien garanean lurperatutako errepreseratuen gorpuzkiak hobietatik ateratzea, elkarte ultra batek memoriaren legen aurka aurkezutako elegitea atzera botata. Errepreseratuen gorpuen erauzketak geldiarazten zituen azken oztopo jurisdikzionala atzera bota da beraz. Eta Iruñan itxiko dugu arratsaldeko boletintxo hau 2004ko martxoaren 13an Angel Berrueta Okina hil zutela gogoraraziz Iruñan egin zuten Espainiako polizia batek eta bere semeak. 2 egun lehenago Alkaedak Madrilen egindako atentatuaren erantzule eta egiten zuen kartel bat okindegian jarri nahi ez zuelako hil zuten Berrueta. Hurrengo egunean Berruetaren omenezko manifestazio batean Kontxi Sánchez ere hil zen, Hernanin izan zen hori, ertzaintzaren karga baten ostean bihotzekoak jota. Bada, Iruñean gaur arratsaldean Donibane auzoko bizilagun eta Okin ezaguna gogoan hartuko dute, zehazki arratsaldeko 7etan Martin Azpilikueta kalean. Informazio praktikoa agur esan baino lehen beti bezala, badirudi lasai ditugula errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz hauxe dena momentuz fantasiakin ozen zaituztegu itxura ona zeukan eta gaiak, eta gu bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz. Bueno, azkenengo bixak, tope bost honetako bixak, azken bixak, laugarrenian egongo litzake, sexu harremanak eukiko dien pertsona horrekin adintarte handixa egotia. Bai gorutza, zein berutza, bai? Osea, klasikoen artean kokatzen da, hori, esperientzia handixauko norbaitxekin, ero justo kontrakoa, ez? Oe mailan, ero, zerrain erakutsi bihar jakon pertsona gaztiegu batekin, harremane sexualak eruatia. Beste barik, gogoratzea, fantasia oso gona izelikela, baina aurrera, desira bihurtu nahiko geuke, kontziente izan, evidentemente, baimendutako egintza bat izen biko litzakena, eta bat ez belegian barruan. Mesedez. Aukeran, esango neuke. Eta bosgarrena, eta hau esango neuke dala, hori gutxien ez tegite harritxu nahuena ero, baina egiz esan ez dut zen anibesakor da, eta da, pertsona ospetsuekin harreman sexualak edukitzia. Azkenean da hori oikoenetariko bat, ikusi zeiken momentu baten
erakarri zaitxuen pertsonaren bat telesail baten, pelikularen baten, eta, bueno, kasu honetan, dauko nena da ez dako lainolako mugarik, oiku normalena izango da pertsona horrekin sekula espare egotia. Orduan, ez da bihurtuko sekula desira, baina, fantasia horretan rekreatzeko aukera ederra izango da. Orduan, labur biltzeko esatia ez, fantasiak azken baten, ez diela, diela hori, gure sexualidadian barne dauen beste tresna bat, balixo lehikena hori, gure desira sexuala pizteko, gure burua zitatzeko, eta esan dakua, metzekin amesten duen dana aurrera iruen biharrestan moduan, kasu honetan berdina, bakarrik norberak nahi dagoena. What do I gotta do to get in your motherfucking Idoia Xarma, mila esker. Zuei. Eta jarraituko doaz nortzen fantasien inguruan. Beste batean ere. Don't you stop loving me, don't quit loving me, just stop loving me. Ooh, and babe, I'm fist fighting with fire, just to get close to you, could we burn someday? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it fucks me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain. It keeps cursing my name. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakina izaten dugu musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. My lonely days are over, and life is like a song. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Oh yeah, at last. 1928an Los Angelesen jaio zen Eta James, eta gaztetatik otzandu ezinezko piztia izan omen zen. 60. hamarkadan Etak bere baliabide guztiak utzi zituen agerian, eszenatokira igotzen zen bakoitzean emakume adoretsu eta lotxagabe xamarra bilakatuz. Eta hile hori izatera ausartu zen emakume beltza. Bino konpainia txarrak, harreman toksikoak eta heroina ere izautuzun Eta Jamesek. Maitaleak hautatzeko ere etzun agian begi onik izan. Bat bino gehiago izan ziren nonbait bere bizkar negozioa egin zutenak. Bino gizon manipulatzaileaiek bere maixurik onenak izan zirela aitortu izan zuen Eta Jamesek. Edo nolare, horre guziak etzion kantatzeko zuen doaiari eta indarrari eragin, eta arazoak arazo, 20. mendeko bluesaren eta soularen erreginetako bat izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Arratsaleko 5:09 oraintxe zuzenean Naiz Irratian bigarren kafean aurrera goaz. Naiz Irratian bigarren kafea. Pasaden astean asko aritu ginen feminismoaren inguruan eta martxoak 8 tiraka, emakumeen eguna izanik, kaleak morez eta oiuz bete zirelako. Manifestazioetan ehundaka eta ehundaka pertsona elkartu ziren eta zaintza erdigunera eramateko aldarriak herri askotan kaleak hartu zituzten. Mundu osoan antolatu ziren manifestazioak, baina hurrengo egunetan zer? Esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz. Egunura pasa eta gero, lagun arteko txiste matxiste ibarre egingo dio jendeak, parrandan neska asko ez dira seguru sentituko, zaintza lanak prekarioak eta feministatuak izaten jarraituko dute, eta beste hainbat eta hainbat indarkeria sexista jasan beharko ditugu. Martxoaren 9 margok eta matxistak agertu ziren hori arte ikastetxean, eta 11 azpeitean gizon bat atxilotu zuten sexu eraso bat leporatuta. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu. Korapiatzen... Beti esan ohi da feminismoa eta emakumearen aldeko berdintasunaren borroka egunerokoan dagoela, baina gero ez da erraza izaten hori aurrera eramaten. Beraz, gaur erabaki dut martxoaren 9 hartuta oinarri, martxoaren 8 hurrengo eguna hartuta oinarri, bi emakumeren historia ekartzea eta haien bizipenak kontatzea. Merienin, 1789ko maiatzean jaioa. Britainiarra zen emakume hau paleontologoa izan zen, gainera Ingalaterrako fosil bildumagile eta merkataria ere bazen, eta mundu osoan ezaguna egin zen Ingalaterrako Lyme Regis herrian Jurasiko garaiko itsasoetan egindako aurkikuntza garrantzitsuengatik. Eskuak poltsiko eta 1800 urtean, 15 hilabete zituela, aparteko gertaera bat gertatu zitzaion. Hanin auzokide baten besoetan zegoen, beste bi lagunekin batera, zumar baten azpian ikuskizun bat ikusten. Eta tximista batek zuhaitza jo zuen eta gainera erori zitzaien. 3 emakumeak berehala hil ziren, baina gainerako ikusleak konturatu ziren neskatoa oraindik bizirik zegoela. Etxera eraman zutenean aurra ondo zegoela konturatu ziren eta ondo hasi zen. Bitxikeria horrez gain, bere aitak fosilak bilatzen eta turistei saltzen egiten zuen lana, eta bere pausuak jarraitzea erabaki zuen Merik, baita bere anaia Josefek ere. Bitxikeriazko mahai bat muntatu zuten ostatu batean, beren salgaiak turistei saltzeko asmoarekin. 1810 Josefek iktosauro garezur baten aurkikuntza garrantzitsua egin zuen, eta hurrengo urtean Merik bere ezurdura aurkitu zuen. Fosilei buruz gero eta gehiago interesatzen zen eta komunitate zientifikoarekin harremanak sortu zituen. Merik urte luzez jarraitu zuen fosilak bilatzen eta saltzen. Europako eta Amerikako hainbat geologo eta fosil bildumagilek hanin bisitatzen zuten, espezimenak eskuratzeko. Horien artean aipatzekoa da adibidez George William Featherstone geologoa, 1827an inauguratu zen New Yorkeko historia naturaleko lizeorako fosilak erosi zizkiona.
1857ko martxoaren 9 hanin bularreko minbiziak jota hiltzen, 47 urte zituela. Hil ondoren haren lagunek Henry de la Bechek, Londresko geologia elkarteko presidenteak, panegiriko bat idatzi zuen. Elkartearen hiru hilean behingo aktetan argitaratu zen panegiriko hori. Normalean hori hildako kidei bakarrik ematen zitzaien eta hanin izan zen, ez bakarrik elkarteko kide izan gabe jaso zuen lehen pertsona, baita eskaini zitzaion lehen emakumea ere. Ez da ahaztu behar Londresko geologia elkarteak 1904 arte ez duela bere kideen artean sexu femininoko pertsonarik onartu. Alexandra Shura Milailovna Kolontai 1872ko martxoan jaioa . Alexandra Kolontai politika iraultzaile eta feminista marxista nabarmena izan zen. Boltxebikea 1915 geroztik eta nazio bateko gobernuan ministerio baten buru egon zen lehen emakumea izan zen. Emakumeen eskubide eta askatasunetan aurrera egiteko eta emakumea gizonaren menpeko egiten zituen legeen alderdiak aldatzeko lan egin zuen, bozkatzeko eskubidea ukatzen zioten eta gizoneko baino soldata gutxiago irabazten zuen. Bere aita zarraren zerbitzura zegoen general bat zen, eta bere ama egurraren industrian dirutza handia egin zuen nekazari finlandiarren familia batetik zetorren. Alexandra beti egon zen aitarekin oso lotuta, eta honek historiarekiko eta politikarekiko interesa irakatsi zion ikuspegi liberaletik. Amarekin arazoren bat edo beste izan zuen, batez ere ikasketekin jarraitzeko interesa agertu zuenean. Bere amaren ustez ez baitzen egokia, ez da beharrezkoa, emakume batentzat ikasten jarraitzea. Siguiendo los pasos que otras andaron, codo con codo y micrófono en mano, abriendo caminos, tejiendo alegrías, con fuerza, con power. 19 urterekin bere senarra izango zena ezagutu zuen, bere amak onartu ez zuen ingenieritzako ikasle xume bat zena. 1886an Alderdi Sozialistan afiliatu ondoren senarra eta semea utzi zituen eta zuritzen ikasi zuen. Ideia sozialistekin bat egiten zuten neska gazten zentro neuralgikoan. Eta 1989an Errusiako langile Alderdi Soziodemokratan afiliatu zen. Kolontai orduan artikuluak idazten eta langile elkarte errusiarrak antolatzean lan egin zuen. Erbesteratu egin behar izan zuen Finlandia eta sozialismoa izeneko artikulu baten argitalpenaren ondorioz, non finlandiarrak errusiar okupazioaren aurka altxatzera bultzatzen zituen. Urriko iraultza ekarri zuten gertakariak hasi zirenean Errusiara itzuli zen eta emakumeen eskubideak eta askatasuna lortzeko lanean aritu zen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Soinu joleak plazara datoz. Oiu ez lagunduta. 20 urte baino gehiago eman zituen Europan eta Estatu Batuetan zehar bere tesi sozialista feministak defendatuz eta edatuz. Baina atzerrian zituen ideia iraultzailea konbentzimenduz defendatzen zituen bitartean, Sobietar Batasuna berriro aldatzen ari zen, oraingoan bere aurka. Josef Stalin bere ausentzia aprobetxatzen ari zen Kolontaik ezarritako hainbat lege bertan bera uzteko. 1945an, Bigarren Mundu Gerra amaitu ondoren, Sobietar Batasunera itzuli zen. Urtebete geroago bakearen Nobel sarietarako izendatu zuten. Bere azken urteak Moskun eman zituen bere memoriak idazten eta Rusiako kanpo harremanetarako ministerioaren aholkulari gisa lan egiten. Alexandra Mikhailovna Kolontai 1952ko martxoaren 9 hil zen Moskun, 69 urte zituela.
Ekaturik handiena ote da, norberarekiko desira. Gaurkoan bi emakume ezberdinen inguruan hitz egin dizuet. Hala ere, beste milaka emakumeren historiak daude. Batzuekin ados egongo gara, eta besteekin ez, baina gizonezkoen kasuan bi aldeetakoen historia kontatzen diren bezala kontatu behar dira emakumeenak ere. Beraz, gaur bi izan dira, eta gian aurrerago gehiago etorriko dira. Feminismoa ez baita martxoaren 8an eta azaroaren 25 mugatzen. Heldu da azkenean, amunaren brotxea dirdirka, darama bularrean, bihotza utxik barrenak eze, haren begiak parean. Ez dakinola maitatu behar den, lotura baten izenean. Bihotza utxik barrenak eze, haren begiak parean. Bere burua maitatzen sekula, erakutsi ez diotenean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hey, where did we go? Days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and running, hey, hey. Arratsalego 7:20 desente pasata iaia 7:21 hemen zuzenean naiz irratian zuentzat, bagatoz hainbat pelikula eta telesail aurkeztu eta gomendatzeko gogoz, bagatoz edo badator, idoia da bilauzkodun puripurian tartean, baina aitortu behar dizuegu, gaur goizetik June Romateti Ibargurenek bazituela, dagoeneko kontuak aterata, ez ondo egi, ze bere burua irabaz ditzatu du, baina gero bigarren irakurketa batean errekursoa barra sartu da errekurtsoan, eta idoia da bilauzkudunek 5 berdinketa lortu du, agerian geratu dena zera. Julen eta biok bion artean ere ezken dituela eurek zituzten 5 asmakizun, 5 erantzun zuzen batzen, eta horren bestean kroketak ordaindu ditugula. Bueno, nik ordaindu ditu. Hori izateren joan. Oraingoz, zuk ordaindu dituzu. Kafea zuk ordaindu duzu, beraz, pakean. Baina, bueno, dena esaten hasita Oskarretan izaten da, horreko aipatzen genuen ez, hauteskundetan bezala, galtzaileak eta hauteskundetan denek irabazten dute, Oskarretan izaten dira, galtzaileak eta irabazleak, bigarren kafeko Oskar sarietan argi dago galtzaile nagusia norri izan den. Everything Everywhere All at Once filmaren gaua izan zen atzokoa esan daiteke, ez da idoia, edo behintzate gaua borobildu zutenetako bat, agian gehien borobildu zuen eurak izan zirela. Bai, eta 11 izendapen zituzten eta horietatik 7 lortu dituzte, gainera nagusienak. Hor geratu zitzaien alde batera pixkat aktore nagusi honenarena, gizonezko aktore nagusi honenarena, Brendan Fraserrek eraman zuen, baina hori ere estudio bereko film batena zen, beraz, garaia atzo gauean izan zen, zalantzarik gabe A24 estudioa. Eta Junior Romatetek apostu sendoa egin zuen ez, Everything Everywhere All at Once filmaren alde, konbentzimendu handirik gabezten, zakatun, kroketak irabazi. Bai, bat, ematean jarraitu banun, agian, gehiago lortuko ditu. Exaeku bat izan dugu, idoia eta Juneren artean, eta kaso irabazeko aukera bazen nuen, baina... Nien ezke jatuko. Neurritasun edo neurrikeri, zenbat gezur eta zenbat egi, barne balantza eta kanpokoa, bat ez datozenetan. Irri gaizto bat atera zaizu, eta kanpo aldera baramazu, gordeta zenuen historioa, hain bizita, hain maltzu.
Baina Oskarrak atzean utzita eta oraindik izango duzue, han saritu dituzten hainbat filme bai zinemetan eta baita plataforma digitaletan ikusteko aukera. Guk gure asteroko proposamen sorta dakartzuegu eta filmen artean lehenengoa dagoeneko duela 2 egun estreinatu zen Bodies filma, Movistar Gay edo Movistar Plusen idoia ikusgai dagoena. Alina Rein Nederlandarraren bigarren film luzea da, eta hau ere Everything Everywhere All at Once eta The Whale bezala, 24 etxeak ekoitzi eta banatu du. Eta, hau bada horrelako label batez, oso film kalidade honekoak egiten dituzte, eta, hor dugu erakusle atzoko gaua, 9 Oscar eraman zituen estudio honek, eta 2 rekord lortu zituzten, kategoria nagusi guztiak, eta aktoreen 4 kategoriak irabazi dituen lehen estudioa bilakatu da. Wow, they're all so impressive. You're impressive. They're gonna be obsessed with you. Beldurrezko komedia honetan Amanda Stenberg, Maria Bakalova, Rachel Sennott, Pete Davidson eta Lee Pace dira protagonistak, besteak beste. Eta hauek gazte talde dirutsu bat osatzen dute, luxuzko etxe batera joaten direnak datorren urakana festa giroan igarotzeko. So how do you play? If you draw the piece of paper that has the X on it, you are the murderer. Let's go! Hasten dira jolasean, Bodies izeneko joko batean, hilketa jolas bat da, etxean zehar doaz, karta batean isa duena, beste guztiak hil behar ditu, baina joko moduan ez, baina berehala benetako erailketa jasotzen hasiko dira. Someone's doing this. They're trying to kill us off one by one. That would be so obvious if I were the killer. Taking off my clothes in the window for the neighbor. Hasieran pertsonaiak nahiko gorrotagarriak dira. Badirelako ez, ume mukizu dirutsu hauek, baina hildako kopuru azten denean, pertsonaia hauek erakargarriagoak bilakatzen dira, ze, pixkat erakusten dute berez nolakoak diren, ez? Eta pixkat, krisi egoera horretan, pixkat pertsona normalagoak dirudite. Gizati hartu egiten dira. Hori da. I brought something. What is it? It's zucchini bread. Yum. Beldurrezko pelikula denean, baditu tropo batzuk ez. Horietako batzuk slasher filmetatik hartuta, slasherrak dira normalean talde batean badago hiltzaile bat, talde baten atzetik dabilena. Eta kasu honetan ez dakigu hiltzailea norden, beraz genero who done it genero horretatik ere hartzen ditu ezaugarri batzuk. And if you're the murderer, you have to kill someone by touching them on the back. The most important part, if you come across a body, you have to yell, "Body, body, body!" Wow. Is that the lights? Ikusteko modukoa duzu egu? Nikolakotan gaizki pasatzen. Beldurrezko filmekin. Bai. Norbait behar dut ondoan ikusteko eta karraxiteko lasai. Baina, komedia... Ja, bai... Pixkate scream bezala hor. Bai, atentzia ditu dit, trailerra ikusita gaina... Kontua sustoa momentuan berdin eramaten duzula, ez? Igual ez zara hain tenso jartzen, ez zara hain alerta pixkatu morearekin. Baina, pixkat tentsioa botatzen duzu pixkate barre urduri horiekin. Ez dakit, ez da... Hainbeste tentsio ez dago komedia zantzu horri esker. Beldurraren mugan unduzu, ez, June? The Last of Us ikusten ondo moldatzen zara? The Last of Us? Bueno, ez. Ez? Karraxika gote naiz, edo adidez askotan afaltzen ikusi izan dugu. Horrek tensioak entzen dio, ez? Ena izan mailan esertzen.
Osea, maian inguruan bueltaka, bai. Tentsioa dago momentuan, arbino, pasa ya, orduan, pixka desesperatzen da nerekin ikusten pertsona hori. Patata tortilla egiten ibiltzea seria ikusten duzun bitartean, horrek? Ez, imposible. Buelta mateko ondo, Imposible sustore erringo da. batekin, tortillari buelta mateko. Ez diot kaso orduan erringo da. Zerbait ikusi ez nahi duzunen, Jaten, oi bai. Jan eta platerai begiratu, eta listo. Bai, ole biltzen ez. Etxean argi pixate goteak laguntzen du? Bai, hori bai. Beti argiakin. Bazpadare. Bai, Bai, naiz. Ja, nahi guza ez aite iunean, baina egia da, horrelako bakarrik bizi naiz, normalean bakarrik ikusten ditut azken aldian, eta horrelako momentan gero, bai, logelara bidean pixkat, alde batera eta bestera. Adibidez, duela gutxi arte, nik de Shining nekan ikusi da, zeda, pelikula bat, ba, nekan aburuan gaizki pasako nula, eta persona batekin ikusi berri izan dut. Eta, kostata. Gaizki pasatzen, ondokoa okerra pasatzen, ze ni sufriara ziten nion, orduan, Bueno, ondo dago. Zu Julen ondo motatzen zara beldurrezkoekin. Bueno, bai, askotan gehiago izaten da, momentuko sustuak ematen dizun baino tentsio hori, ez? Badakizu etorriko dela, eta horrek, azkenerako ja desgastera egiten du, pelikula maierako ja zaude. Bai, tentsioaren... Baina, bai, a ber, ikusten ditut, ez? Ez naiz horra bereziki genero horren zalea, baina tokatzen baldin bada ez daukat inungo arazorik. Aldi hemen jema martzak, korputzari horrelako. Nik inoiz kontatu dut garai batean, zinema batean lanean aritzen nintzen, zinema areto batean, idoia da bila ouzkodun ere tartika ibiltzen zen. Eta zorionez, beldurrezko pelikula gutxi programatzen zituzten bertan, baina inoiz beldurrezko pelikula baten ostean zinea istea gokitzen balima zitzaizun, etzan gauza erosoa, ze proiekzio kabina adibidez nahiko lehiku tetrikoa izaten da. Honek oraindik bazituen, zeluloidezko bobinak, eta makinaria nahiko hotza, eta atzean beste espazio huts handi bat, eta areto guztia hutsik, eta uste batutan beldurrezko pelikulari gabere beldur pixkat ematen zuela, baina... Eta beldurrezko pelikula baten ostean zinemaretoan bakarrik geratzea? Hori ba, iniz egokitu zitzaidan, eta... Bai, pixkat... Eta susten palomita guztia lurretikan jasotzea, pereza. Hori susto gabereto gatzen zen. Bai. Zoritxarrez. Lehenengo proposamena horixe, bodiz, beldurra eta humorea, komedia, kolpe batean, ez dakit, arnasa galdu, eta horrengoan barrezka arnasik gabe geratzeko moduko pelikula esan genezake. Aretoetan hau, Movistar gehien hau, baina aretoi dagokionez, datorren asteburura begira, ostiralean, estrenatuko da Los Reyes del Mundo, Laura Moraren pelikula idoia. Bai, hau Donostia zinemaldian izan zen, Laura Mora zuzendari kolombiarraren lana da, eta honekin urrezko maskorra eskuratu zuen. Aurretik beste film bat ere aurkeztu zuen zinemaldian, Matara Jesus, eta bertan gazteen saria eskuratu zuen. Eta ura bere aitaren erailketari buruzko film autobiografikoa da. Eta bertan, protagonista bere aita hiltzuen sikarioaren atzetik joaten da mendeku bila, baina, konturatzen da sikario hauek Kolonbiako egoeraren beste biktima batzuk besterik ez direla. ¿Dónde van? Vamos a reclamar una tierrita de donde sacaron a mi abuela hace mucho tiempo. Bere garaian trailerra hori ikusi nuenean sentsazio bere izan nuen, ez? Nola egin daiteken alako pelikula gogor bat eta edertasuna erakutsi. Argazkiei ikuspegitik oso pelikula ederra da, edo ederra dirudi, baina era berean oso gogorra ezuk diozun bezala, alako herrialdeetako testu inguruaren onarpenetik edo egindako pelikula, eta oso empatietik ere bai, ez? Uste dut, transformazio arkoa hor doala, ez? Pixkat protagonista konturatzen denean, merezi du, honek nik akatzea edo ze pasatzen den hemen, ez? Bai, pixkat horrelako egoera baten aurkitzen dute beraien burua. Aipatu behar da, protagonistak badirela, Medellingo kaletan bizi diren, eta, behin bizitza kale horietan egiten duten 5 gazte dira. Eta, esan dudan bezala, Mora konturatu zen jende hau biktima besterik ez direla ez, eta aurrekoan zentratzen bada bere ikuspegian, aurreko filman bere ikuspegian zentratu zen, eta oraingoan
pertsona hauengan zentratu da. Eta protagonistak dira Ra, Kulebro, Sere, Winnie eta Nano. Bidaia batean hasten duten 5 gazte. Itxura latza dauka, pelikulak, asko sozialetik, baina era berean oso sinematografikoki kontatuta dago. Badu, zinema latinoamerikarraren kutsu hori ere. Esan nuke beste izenburu latinoamerikar batzuen erreferentziak ere ikus daitezke oraintzen dituzke botako, baino ez da egit ikusten diren hor motorran 3 gazteak edo plano batzuen kudeaketan eta badago ez, iaia genero izakera bertan ez, Amerikako hegoaldean egiten den zinean, eta bai, uste dut honek, baduela hortik pixka bat ezidoia. Bai, beti oso ni iruditzen zait oso zainduta egoten direla teknikoki film hauek, eta gero historiak oso ondo kontatzen dituzte, eta esan duzun bezala ederrak dira, eta soinua ere izugarri zaindua dago. El que no quiera. Eta izakera propio bat du sonidoak hango zineman. Bai, badu, ez dakit, amets baten kutsua, baina azkenean herrialdeko egoera bada pixkat gehiago amets gaizto bat, ez? Eta pixkat lerro horren baitan mugitzen da. Inoiz aipatu dut hemen zinema Europarrean eta Hollywooden ere bai, unik uste Europarra normalen izaten dela gehiago Hollywoodera begira dagoen zinema bat aipatuko duan zentzunetan, ahotsak askoz gardenago daude, ahotsak askoz aurrerago, askoz kolokatuago bezala daude, da zinema latinoamerikarrak badu, irudi sonoroa eraikitzerakoan, ahotsak non kolokatu, nola kudeatu ere, beste ez dakit zikinagoa ez da, baina bada estiloaren zerbait, ez pixkate hain garden ez egotea. Naturalagoa, ez? Bai, hori da. Egunean zehar dituzun elkarrizketetan dena ez duzu garbi entzuten, eta nahi film honekin pasatzaidan, kolonbieraz hitz egiten dute, eta bokabulario askotan desberdina da, eta behaien azentoa eta pixkat zaila egiten da berez, baina esan dezunagatik ere ez, naturalagoa dira elkarrizketa horiek, eta gainera protagonista hauek ez dira aktore protagonistak, Laura Morak dira profesionalak izan duzu. Bai, Medellingo kaletan ezagutu zituen aktore hauek. Ez jakintasunetik soinuaren inguruan esan duzuen horrek, ez dakit, sinesgarritasuna edo realismoa edo eranzten dio, hor plus bat ematen dio? Nik uste dut baietz. Ahotsa bere osotasunan entzuten dugulako, adibidez, ez dakite, nik ez dakit teknikoki hau benetan rola egiten den, akaso egunen batean, ez dakite, Inigo Etxarriri edo Josu Gonzalezi, edo ez dakit, edo Salvador Berari, ez dakit, gonbitea bota eta pixkate analisi hori egitea komeniko litzake, baina nik esan nuke ahotsabek adibidez grabetan ez daudela garbituta. Guke normalean irratian aritzeko jartzen diogu grabeari pixkat, orain txarriko nintzake, modu naturalean, ez da, entzuleak nabari du, nire hotxean badagoela kasi igual grabe gehiagizko bat edo pixkat zikinago dagoela, eta normalean zuekin hitz egiteko hau egiten dugu, ez? 100 hertziotaraino garbitu grabe horiek, ekualizazioan 1000 gauza egin daitezke, konpresioak eta barez, nahi bai iruditzen zait idoiak esan duenari helduta ez, naturaltasunari, ahotsak pixka bat hemen uzten dituztela eta badagoela beste, ez dakit, hain tratatu ez dagoen ahotsen kudeak eta ze diseinua, orokorren ikuste oso landuta dagoela, baina landuta igual realismorako, bai iruditzen zain niri bintzat. Baina autokonstiente bada. Bai, ez esango nuke, baina pentsa, hemen badaukago reportaje baterako edo ikerketatxo baterako, ze, bai, nik beti esaten dut hori sentitzen dudala entzuten ditudanean, eta oso zinema latinoamerikarraren zale naiz, baina gehiago ez dut jakin benetan zenba dagoen hori autokonstientetik, teknikoki ere gertatzen den benetan esaten dudan hau edo ez den gertatzen, igual nire irudipena da. Horlakoetan badakizu zer egin behar den? Galdetu. Dakienari galdetu. Bilatuko dugu. Hori abesti bazan ez? Dakienari galdetu. Baina ez gara hemen hortan sartuko, baina tira. Zabesti izan bide bat ez? Ez dakit. Hori argitxo iratxoa. Ez Sashimikuren kantu bazan. Egunen batean ekarriko dizuet. Juneri arrazoia ematen ari gara, Shashimiku eta... Baina argitxo iratxoaren abestia junek ere ezagutzen du. Argitxo oso ondo ezagutzen dut, eta ez da horko.
Ez, baina argitxoren diskokoa bai. Hori zen. Zalantzaren bat izaten baduzu, dakienari galdetu. Hola egiten zuen abezik. Gora ziazu. Hau esan da, arratsaldeko 6etarako 20 minutu eta guk aurrera jarraituko dugu, baina hemen proposamen puska, Los Reyes del Mundo, ez da egite, bai, ez zilegi da azpimarra egitea gustokoago ditugun pelikuletan, eta nahi adidez, Los Reyes del Mundo, bai, zinemaldi azkeroztik ikusi gabe ere, baina trailerretik asko erakarri nindun, eta egia esan aretoetan ikusteko, ba, oso pelikula gustokoa izango dudala iruditzen zait, beraz hortxe apuntatuko dugu. Ez da beste zerbait esateko geratu zegoen pelikularen inguruan, Idoia, edo aurrera egingo dugun? Aurrera egingo dugu. Venga, telesaiekin jarraituko dugu, eta hemen HBO Max katean, Rain Dogs izango da lehenengo gomendioa, martxoaren 7 geroztik, hortxe daukagu ikusgai. Bai, gaur bertan amaitu zaigu The Last of Us, astero izateko aukera hori. Hemen lautatik 3 oso engantxauta gaude. Zutxule noin, egia esan enbidia latza ematen diguzu. Zen baduzu telesail puska bat, goiti bere ikusteko modukoa. Baina ez dakit ikusiko duen. Ez da, akaso, bai, Goiti bere da, asirati bukaerara. Bai, asirati bukaera, barkaiak. HBO ez daukat, nik. Nik utziko izudut. Bai. Hori ezin nahi legala da. Konversazioan ja sartu diteke, ez? Bai, pixkate, bestela menu ditzera spoilerrak gora, spoilerrak bera. Nik uste zuek gaur hori ikusteko plana duzu, June, Idoia? Bihar. Bai, seguro. Zuk Idoia? Gaur ez dut aukerarik izango gaur. Ba, nik uste dut gaur ikusiko duela. Eta bihar goizean idatziko dizuet. Ba, blokeatuta. Blog eta report. Bazpadare. Blog eta report dio besteak. Baina bazpadare, Ez pasa, oraindiken ekiko dugu gozaren bat egiteko. Bazpadare, utzi, bihar arte. Abixatuko izet, ikusi dut orduina blokeatzen onzue. Rain Dogs, HBO Maxen, ez dakit, The Last of Us ordezkatzeko moduko telesai izan daiteke gure bizitzetan, Idoia? Bueno, ez dauka zer ikusirik, ez? Gaia guztiz desberdina da. Baina, astelenero atal berri bat izango dugu telesai honena. Eta gaur bigarrena kaleratu dute. Guztira 8 izango ditu, 25 minutu ingurukoak. Cash Carraway idazle britanear irlandarrak sortu du, eta komedia beltza da, familia erdigunean jartzen duena. So he's back in the free world. God help us all. God, I've missed you. Life's shit without me, isn't it? I suppose you need money. Thank you. Oh, take it upstairs. Oh, come on, stop being an asshole. What are you working on? An undercover project. Daisy May Cooper da protagonista, Costello Jones pertsonaiaren paperean. Langile klaseko ama britainiarra da, eta novelaren bat publikatu du, baina bere aspiraziorik handiena da goraipatutako novelista bilakatzea da. Baina bizitza ez da batere erraza Costello eta bere alaba Irisentzat. Saioa euren kaleratzearekin hasten baita, etxea galtzen dute, eta prostituitu egin behar izaten da aurrera egin ahal izateko. Put the music back on. Fuck you. You got me. Bere aukera bakarra aurrera egiteko Selby da, bere lagun onena horrela komi artean, bere etxera joaten da bizitzera, eta kartzelatik atera berri den lagun toksikoa da. Pertsonaia oso violentoa eta ikusten ez denarren, erakusten ez denarren, Costello jotzen edo joduela igartzen da telesaian. Baina dirua du Selbyk, familia dirutxu batetik datorrelako, eta bere zorrak itatzeko behar du diru hori protagonistak. Hemen, trailerren bukeran jartzen du HBO Maxek Choose Your Plan. Zure plana ni naiz, Julen. Merketu zatea baino zure plana ni naiz. Ez da aukera hona dan, goza hona dan, txarra, baina hori da dagoena. Did they think we're gangsters or something? Itzi gabe. Ez da gitu lertu ere egin diazun. Egi esango dizu pixka bat deskonektatuta negoen, baina... HBO-k egiten duena da proposatu plan ekonomiko ezberdinak arpidetza egiteko, eta bale. nire pasaitzak utzi barnizkizun neurrian horregatik zinen ere plana. Eta zupentsatu. Horrez dago Netflixeko arazo hori, kontuak partekatzearen histori hori eta ez dago. Momentuz ez.
Akaso Netflix ondo badoakio, denek egingo dute. Eta gaizki badoakio, inork ez du egingo. Horrela izaten da, bai. Ba, doakiola gaizki. Denok mesederako. Bai, meseder. Juanai pikutara Netflix. Prison for protecting Costello. Were you together? No, I'm a classical homosexual. Costello eta Selby telesaio honetan modu batean arima bikiak dira. Biak ez dira maitasunik, ez izen dira maitasunik gabeko etxe disfuntzionaletan eta bientzako Iris da esperimentatu duten maitasunik puruena. Eta naiz eta bat dirutsua den eta bestea pixka behartsua esan genezake, oso ondo konpenetratzen dira eta bi aktoreen eta bi pertsonaien artean kimika handia dago, naiz eta bata bestearentzako ez diren oso onak. It's completely normal to hate the people you love. Would you ever lie to me? Yeah, of course I would. I love you. Selby edozein gauza egingo du biak bere bizitzan mantentzeko, besteak beste, Costelloren aspirazioak zapuztu eta beste pertsona guztiekin dituen harremanak ere zapuztuko ditu. June, izan liteke zure hurrengo telesaia? Ez dakit goatzen, hain nintzen pentsatzen nik, Shameless-enekan ikusita, eta pixkat goatu dit Shameless oain dara gutxi hasi nintzen, eta neko horretutan joa. Eta diru behar hori, familiagatik dena emate horretan, pixka goatu dit, eta Shameless usen zait, eta nik ustetu nahi itxura hon hartzen dutela. Bueno, nik zalantza ditut, baina egia da, nahiko txarra naizela telesaiak azalpen eta trailerrekin harrapatzen. Pelikulekin erresago egiten zait pixkat pelikula irudikatzea eta estiloa, eta desentetan gertatu zait trailerrak gehiagi esanez, eta igual idoia gomendatu du, The Last of Us bezala, eta engantzatu, eta gero flipatzea telesaiarekin orduan. Ez dakit, aukera atibara eman barko diot. Ez dakit, baina jakin nahi nun zure iritzia zintzen. Aukera ona eta azkar ikustekoa. 25 minututxo, astelenero, astea ondo azteko. Edo dena bukatzen denan, igande arratsalde batean bi ordutan rierrau. Akaso nik hori ingo nuke, 8 eta 25 minutu, astelenetan behar izaten dut pixka bat gehiago. 25 minutu, eska xamar geratzen zait. Ni astelenetan konkez ikusten dut. Oso ondo, datorren urtera arte... Beste blog bat. Blog and report. Ez dut egizu mikroia. Segitxera. Zentsura. Azken proposamena telesaiei dagokionez, Amazon Primeen estrenatuko dena, ostiral honetan. Martxoaren 17an, Swarm, auskatzeko ez da makala, baina Swarm, Janine Nabersek sortutako eta zuzendutako telesaia idoia. Bai, eta berarekin batera sortzailea Donald Glover aktore, zuzendari eta musikaria ere ba. 2016an Atlanta telesaia sortu zuten, 4 denboraldi dituena eta arrakasta handia izan duena, eta azaroan amaitu zen telesaia hau. You still tweeting from that old ass Swam account? She is not like everybody else. She knows what we're thinking and she gives it a name. She's a goddess. Baina telesaio honetan Atlantan ez bezala, Donald Glover ez da protagonista izango. Dominic Fishbat baizik, baina musikaren gaia badu oraindik garrantzia berezia. Atlantan Donald Gloveren pertsonaia ekoizle musikala zen, eta honetan Dominiken pertsonaia Dre, poparen fikziozko izar batekin obsesionatuta dagoen gaztea da, eta obsesio horrek pixkanaka gauza ilun eta oso eztabaidagarriak egitera bultzatuko du. Talk about Naija. You get stung. They are not your friends. Those are some crazy ass fans. Sortzaileek diote Swarm Atlantaren aizpa moduko bat dela, lantaldearen zati handi batek bi ekoizpenetan lan egin duelako, eta bi telesaien tonua oso antzekoa delako. Komedia aldetik batez ere, baina honek badu uztartzen da beldurrezko generoarekin. Your favorite artist. You have to meet her one day. Promise me.
muinean erlazio parasozialek jendearen ganduten eraginari buruzko telesaia da. Gauza, ez dakigu oraindik ez, zer egingo duen Drek, baina, nahiko eztabaidagarriak esan dudan bezala. Eta, badaude pista batzuk hor telesaian, ez dakigu, ez du, fikziozko artista bada, baina Beyoncé izan zitekeen pertsona hori. Telesaiak Swarm izena du, dala erle talde bat, eta, Beyoncéri Queen Bee edo deitzen diote. Eta hor trailerrean entzuten da artista horren fanak biak direla, erleak direla. Eta guztiek batera Swarm hori osatzen dutela, beraz hor uzten du airean Beyoncé den edoz, baina berez fikziozko artista bat iburuzari dira. I gotta grow up, Dre. I can't stay here with you. Why are you doing this to me? I had to ask you to leave. Try to strip and spin it. What do you think she's doing right now? Eta, bitxikeria moduan, pertsonaia gazten ikuspuntua sartu nahi izan dute telesaionetan, eta horretarako Malia Obama batu zen idazleen taldera. Obama estatu batuetako presidente izan dakoaren alaba. Esan beharra dago, uste dut Malia Obama aspaldi ikusentzunezkoaren industrian lanean da bilela, ez? Uste dute familiako zerbait badela, ez dakite, baina bera enekien horretan zebilela. Nik ez dakit ziurre, baina inoiz zerbait kontatu izan didatelako, eta nola zen salaketa jaso zuen Harvey Weinstein da? Harvey Weinstein. Harvey Weinsteinekin lan egindakoa zen, eta ez dakit hor bazeuden hainbat kontu, baina ez dakite zehaztasun gehiagorik ematen. Hauxe azken proposamena, Swarm Amazon Primeen ostiralean estrenatuko dena, eta, ez dakit, gehitzeko ere idoia baute dugun zerbait telesaioen inguruan? Ez dakit, Malia Obama izan daiteke momentuko nepo babyrik handiena? Ez dakit, baina akaso badakizu zeinek erantzungo lizuken galdera hori, edo zeinek emango lizuken jokua galdera hori erantzuteko? Goiuri Zeizarandiak eta Laster bueltan izango denez, igual gaia atera bar dugu. Ez dakit, Beyoncé eta Obama jartzen badizkiozu hor koktelean, ziur, igual bere lehenengo saiorak utziko dugu. Zer, Julen? Esan itzein. Horentxe pasada? Atetik. Ara. Esan dakoa, Laster izango du urare bueltan, baina aspaldi, ez dugu Goiuri Zeizarandia gurean izan, eta aspaldi ez dugu kantu hau entzun, idoia. A long, long time ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I had my chance that I could make those people dance and maybe they... Azkenean, zenuen inoiz azaldu zergatik zen hau sekzioaren abestia ez? Bai. Nik egin noen lotura bat, zure aintzinako sare sozialitako nickname batekin, eta kantua gustatzen eta... Ez, besterik gabe, da abestia asko gustatzen zaidalako, eta horregatik zen nire... Hori da. Baina inoiz ez dugu esplikatu. Uste dut ez. Baritik ez, nik enuen nahi zure intimidaden sartu ere, eta baina, eta gainera hor anedota grazioso bat badago, Goiuri Zeizarandiak, aipatu dugula ja, bazekien zure ez izen ura zeintzen eta nor zinean, baina zen duten elkar ezagutzen, eta hor bazegoen intrahistorio bat, ez? Hori bai erlazio parasoziala. Goiurirena nirekin. Idoia Dabilaren kantu... ez dakit gustokonetako, da bintzat garai bateko kantu kutxunarekin, agurtuko dugu Idoia Dabila bera, eta ez dakit kantu entzuteko, arratsalego zeiak emango digute, beraz, hementxe agurtuko zaituztegu, June Romatet Ibarguren. Torre berdetu zegunean, edo... Ikusiko dugu. Ola jasoko nazu. Ez dakit guzti jasoko den. Ola enator.
Izan ondo. Arratsaldeon. Julen Goikotxear begozuzu, bihar arte. Bihar arte, ondo Idoia izan. Dabil oskudun zu, asteazkenera arte. Bai. Eta zuen zule nahi duzun arte, edo bihar arte. Edo geratu hemen, eta ez joan inora. Orain txarratxaleko 6etan informazioaren aria, Egoi Belategi lankidearen eskutik. Well, I know that you're in love with him, 'cause I saw you. Izan ondo eta gozatu, kantu zahar bezain ederrau, Don McLeanen American Pie. Man, I dig those rhythm and blues. I was a lonely teenage bronc and buck with a pink carnation and a pickup truck, but I knew I was out of luck the day the music died. I started singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Now for 10 years we've been on our own, and moss grows fat on a rolling stone, but that's not how it used to be. When the jester sang for the king and queen in a coat he borrowed from James Dean, and a voice that came from you and me. Oh, and while the king was looking down, the jester stole his thorny crown. The courtroom was adjourned. No verdict was returned. And while Lenin read a book on Marx, the quartet practiced in the park, and we sang dirges in the dark the day the music died. We were singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Helter skelter in the summer swelter, the birds flew off with a fallout shelter. 8 miles high and falling fast. It landed foul on the grass. The players tried for a forward pass, with the jester on the sidelines in a cast. Now the halftime air was sweet perfume, while the sergeants played a marching tune. We all got up to dance. Oh, but we never got the chance, 'cause the players tried to take the field. The marching band refused to yield. Do you recall what was revealed the day the music died? We started singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Oh, and there we were all in one place, a generation lost in space, with no time left to start again. So come on, Jack, be nimble, Jack, be quick. Jack Flash sat on a candlestick, 'cause fire is the devil's only friend. Oh, and as I watched him on the stage, my hands were clenched in fists of rage. No angel born in hell could break that Satan's spell. And as the flames climbed high into the night to light the sacrificial rite, I saw Satan laughing with delight the day the music died. He was singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee
met a girl who sang the blues, and I asked her for some happy news, but she just smiled and turned away. I went down to the sacred store where I'd heard the music years before, but the man there said the music wouldn't play. And in the streets the children screamed, the lovers cried and the poets dreamed, but not a word was spoken. The church bells all were broken, and the three men I admire most, the Father, Son, and the Holy Ghost, they caught the last train for the coast the day the music died. And they were singing, bye, bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee. Keep calm and bigarren kafea.